Gamelun. Kaixo, ikusentzule matiok, ongi etorri gure lehenengo saiora, Gamelun lehenengo saiora. Bideojokoei buruzko saio berezi batzuk ingo ditugu, gaurkon lehenengoa Hollow Knight jokoa izango da. Eta hementxe gaude, ni Ilargi eta Tasio. Kaixo, Tasio. Kaixo, Ilargi, eta kaixo ikusentzuleok. Estrenoa du, kanalan estrenoa. Bai. Eta lehenengo aukeratu den bideojokoa, beti ingo dugu bideojokun baten inguruan, saioa. Eta pixkatoa Gamerrak, ja. Modu personal baten esplikatuko dugu. Bideojokuri zeritu zaigun, orokor baten eta gero personal baten bai. Hori da, gure sentsazioak eta... Hori da, eta azteko Hollow Knight. Knight, nola esatea? Hollow Knight, ez? Hola, eta izango balitz Hollow gaua, nola esango zen? Hollow Knight, baita, berdin? Zeo merdu aldatzen, ez? Bai, pronuntziazioa. Pronuntziazioa ez dugu erabat kontrolatzen. Bate, baina, saiatzea bintzat. Jokoa pasatu gendun. Bai, kostata. Da Tasio, ze, labur bilduz, zertaz dijo Hollow Knight? Hollow Knight zalduntxo bada protagonista Hollow Knighten, eta zalduntxo hori erreinu baten, mundu baten murgiltzea, lurrazpiko erreinu baten, esan dezagun, ze, goian astezea, lurrazalen astegea, eta sakrabia izeneko erreinuan barrena jutegea, berontz, ez? Berontzo beti. Eta, albotare bai, baina erreinu hori pixka lurrazpin daula. Erreinu hori, garai baten izan zanan itzal bada esan dezagun, ez? Pixkat gainberan dago, ruinatan dagoela esan dezakegu, alde hortatik Dark Soulsen antzeko sentsazioa ematen. Nonbait izurrite bat egon du da, intsektuak galbidera emantxuna. Orduan dana dago pixkat ilun... Hori da, intsektuk dira bertako biztanlek, esan berra dago. Intsektu humanoide batzuk, pixkak izaitxura daukienak. Hori da. Eta, abentura bada, azken finean, bidimentsiotako abentura bada, Search and Action edo Metroidvania. Metroidvania bat, esan dezakegu dala, bai. Eta, gure zalduntxok, hoxe, bertan sartu beharko du ez, pixkat jakiteko edo deskubritzeko zer gertatzean, zerk sortu duen madarikazioi eta... Bai, eta bertan hainbat pertsonaia zautuko ditu, eta baita ere hainbat etxai izango ditu garaitzeko, eta bere habilidadek handitzen jongoia, eta horrekin leku desberdin eta iristeko aukera izango, habilidadek lortutakon aurretik pasoan lekuta bueltatu beharko, beste bide batzuk irekitzea, eta abentura ikaragarrizkoa. Izugarri polita, erabat murgiltzen zaitun abentura. Oso goraipatu izan da. Bai, komentatzen dugu. Nik esango nuke, azken urteko joko goraipatuena dela, ez? Unanimidade ondinakin, hola, badaude beste asko, ez? Asko daude, baina indi bat izateko oso goraipatua den jokoa da. Presupuesto baxuko, aurrekontu baxuko joko bat izateko, bai. Bai, ala da. Egia esan, behitzen egon naiz, ze gero gure sentsazioak aztertuko ditugu, baina pixkat behitzen egon naiz zergatik, danez, hain goraipatua. Eta hola jende gehien goraizpatzen ditun gauzak, dia jokuk dakan maila komplexua, eta bertan dauden gaizto erronkagarriak, edo boss maila komplexua hori zesan aizu? Parkur rein bar dala toki batetik bestea juteko, azkenen zonaldeak arakatzea oso zaila dela, eta dozen momentutan hil zaitezkela. Ez bakarra gaiztoi aurreitea, baizik eta... Zonalden komplexutasuna, beraz. Adibidez, bai. Eszenarion diseinua eta... Hoi da, bai. Gero, eszenarioan diseinua zaizeala baita jendek asko goroipatzen du jokoak duen arte bisuala, munduak duen arte bisuala, musika baita. Bai, arte bisual eta sonoroki pasada. Hoi da, eta pertsonaien sakontasuna. Eta jokagarritasunare oso da, mire esan berra dago. Bai. Eta gauza guztik, nola dauden animazioak eta soinuk, eta moitzezean einen ematizun sentsazioa joku horrek. Eszenario bakoitzan nola dan desberdina ambientazioa eta soinuan. Zonalde batetik bestea aldatzen zuen. Eta hoi hartzuna dago, hori dena asko sentiarazte izu. Bai, jokua jolasten hastezun momentutik, murgiltzezea zeharo, lehenengo minututik. Seko. Izugarria da jokua. Latza. Bai. Launok, latza da jokua. Eharra. Eta, oso goraipatu izan da, ez? Bai, eta, zuri zeatik gustatu dizu gehien, a ber, bota. Pixkat esan duguna, ez? Azkenen pixkat
txunditu eta zaitu jokuak ez, ikustezunen, nik aurrena ikusi genuen jokua eta gero jokatu nun. Garai hartan nire pixuki dezan begiluzek, hor, Twitchen da ibiltzea, begiluze izan. Kaixo, begiluze! Begiluzek jokatu zuen lehenengoz nik ikusi nun bea jokatzen, eta bea ere erabat txundituta zeon, bere pasioa izugarrizkoa zen, eta ni pixkat pasio horrekin baita gerturatu nintzen jokura ez, bere gandik bizi izan nun hori. Eta gero, bai hori, bisualki eta musikak eta deitu ite zaitu ez, eta gero jokatzeakon oindik handa gehiago barneratzea eta... Bai, gaina, esan dezakegu Dark Soulsek eta duten bezala, zailtasunak bere engantxe puntu bat emateio ez? Bai, oso ondo neurtuta auke zailtasuna, zaila da, oso gomendagarria da edozein jentzat, baina baduke bere zailtasuna. Bai, eta momentu batzutan oso eksaktua izan behartza. Bai, gaizto bati aurre egiteko momentuan, edo baita toki batzutan saltoak eta egiteko zehatza izan behartza. Bai, oso horrekatuta dago zailtasuna, eta oso horrekatuta dago joku klase honetan batzuk borroka aldea gehiago egitegu, beste batzuk plataformeo aldea, eta horre horreka handi dago. Ez, borrokak garrantzi desente dauke, baina plataformeok baduke berea, Bai, asko durako, plataformeo asko du. Eta batez ere, nahi baituzu zonalde izkutuak eta dana ondo arakatu, garrantzitsua da parkurra menperatzea jokon, oso garrantzitsua da. Bueno, pertsona ikutxunena? Baina, zuk esan bertzen nuen, zeatik gustatu zaizun zuri? Nik antzeko gauzengatik, esan ditugu, bai. Kontrolako sonaria, diseinua, kolorek, pasada batia, musikara liluragarria da. Batez ere gehien gustatu zitzaiana da nola murgiltzea izun jokun, lehenengo momentutik. Eta nola emateun jokuak sakrabia mundua ez, lehen mintzatzen genuen bezala, emateu biziri daola. Mundu oso bat eraiki dute hor, bakoitza, xomorro bakoitza bere zonalden, gaizto bakoitza bere tokin, danak harina dute. Ez pentsa izugarrizko personaje pila daudenik, dana oso betea da honik, baina... Ez da ze duke, ondo indago, bizitzak. Xarma handiko pertsonaia dira. Esango nuke gutxikin asko induela, ez? Bai. Zer ez da oso joku komplexua... diseinuak eta bidimentsiotan da, eta dana pixkat eskuzeindako marrazkiko zela dira, ez? Bai. Baina, harrigarri da joko unaino iritsi den, egia esan. Bai, mezita. Sakrabia aipatu ezula, bertako erreinuan izena da. Hoi da. Eta hori, aipatu berra dukeu euskarazko itzulpena. Bai, izugarri lagundu diguna, saioa prestatzen. ibaios.eus ekintzuna. Hoi da. ibaios.eus, bezala zautze dugu, Twitchen. Esteka utzikoet, beko kaxan, utziko dugu. Bai, hori da, deskribapenen. Eta pasa hortik, izugarria da, bertan dauna. ibaios.eus /itzulpenak /Hollow Knight elako zozea. Hoi da. ibaios.eusen aurkituko zue. Hoi da. Kriston itzulpena intzun, eta oso elegantea da nola gehatzean personajek eta lekun izenak eta euskaraz nola gehatzean, karo, guk gazteleraz jokatu gendun. Hoi da. Eta berandu gointzun itzulpena, euskaraz jokatzeko, pentsatzet, ibaios.eusen izango dira azalpenak, baina pentsatzet ordenadorez jokatu berkoala itzulpenakin jokatzeko. Bai, ondo nintzen behira eta gainea bertan, webgunean bertan jartzen dizu nola jarri itzulpena, nola instalatu dana euskeraz jolasteko ordenagailuan, bertan da kazu dana, eskura. Bai, leku batzun izenak esango ditutola, pixka goraipatzeko itzulpen hori, eta ibaiosen lana. Lur-ao da, Dirt Mouth edo boka suzia zela zautzen denuna. Nik ahozekin usten non jarriko zula, nik bai. Ahazturiko bidegurutzeak, xendra berdea, labar ulukariak, arroila lainotxua, onjo mortua. Izugarria. Gazteleraz nahiko zoroa zen izena, paramos fungikos. Bai. Onjo mortua. Malkoen iria. Bai, azetokia, Erret ubideak. Hoi asko gustatu zaio, irakurri zunean, asko gustatu zaio. Sakoneko abia, aintzinako arroa, erreginaren lorategiak, erresumaren ertza, zeleko jarra zen hoi. Erletxea, atxeden lurrak, kristalezko tontorra. Kriston itzulpena da, Bai. Eta pertsonaien itzulpenak, bai gaizto guztinak, pertsonaiak, tokik. Bai, batzuk perretxiko jauna, zote altxua, larba aita, eiztaria, Green Konpainiako maixua, gorotz defendatzailea.
Defensor del estiércol, zen hori. Gorotz defendatzailea, xarmorro. Xarmorro oso ona da, Oso ona. asko gustatzen hau xarmorro. Bueno, eta beste hainbat, Sitch izengabea, Dama zuria, Barraskilo, xamana. Ara, kiston... Bai, Kiston maixulana. ilusio ditugu euskara itzulita ikustek joko pusketa hau, eta pasa Wikipedia nintzuen baita artikulua, eta, bueno, nik euskaraz jokatu nahiko nuke, egia esan. Ia, ordenadore Fundamentuzkoak deunen. eskuratzeko aukera izateten nuiz bai. Ze nahiko nuke, ez da kriston ordenadorea beharko, Ez dut pentsat, ez dut uste. Nire merlutok ezingo, hori ez. Politxa izango zen euskara zitea eta Twitchen itea ere, Bai, zuzeneko bat ikia politxa izango zen. bai. Bueno, zein da gehien gustatzen zaizun pertsonaia? Neri, a ber, zalantzan handu naiz, bat edo beste, eta azkenen Quirrell esangoet. Quirrell da insektu bat, esploratzailea. Insektu kuirua da. Bai. Esploratzailea da, eta batez ere gustatu nau, topatzezun bakoitzen, behaken dituzun konbertsazioangatik. Asko gustatu nau, asko gustatzen zian. Osea, topatzen nun bakoitzen, asko gustatzen zitzaian. Da zuria? Egia da, historia oso ondo daola, baina nik lehenengo jokaldien jokatzen oso kontzerta dutan egon da ez nion merezizun atentzioa eman historiri eta enun asko pentsago histori hortan. Bigarren aldiz jokatzen hasi nintzen da erdizkargatu nintzen, beraz historia oso ondo omen dago, baina nik ez dakit. Nik egin guztiana, bueno, eska historik baita sentsazio asko jokatzeko ez, nahiz eta historia zehatz mehatz ez ondo barneratu. Sentsazio gartzen duzu eta alde hortatik oso ondo dago jokua. Nahi gehien gustatzen personajea, bueno, bi esango ditut, bat. Zizarea, larbak. Umetxok. Oiek, bueno, histori politxaukia jokun, askotan azaltzea, asko diata. Eta gero, noski, Hornet. Kriston ahots politxauken personajea. Eta, kontuz, jokoan bigarren zatia ateratzako omen da, oso gogotsu dago jendea, eta aztenetik itxoiten. Bai, nire bai, baina ez dauk etalako zeare. Ateatzen enateako eta jokatuko dugu, baina jendea dago pixkat, ostia, urrengo konferentzien ateatzean, eta beti entzutea, ez? Bai, gehiago jakiteko gogotsu. Bai, eta atzeatu intzuen, nunbait, joko hau egiten hasi zian oso pertsona gutxi, ez dakit, bat, edo bi, edo hiru, edo... Nik uste 3 bat hola izango ziala, bai, gutxi oso gutxi. Eta nunbait, lehenengo joko egin zuenen, hasieran, ustet, nola, gurutze bidea aztuak edo, hori bakarrik zan, hasieran jokua. Eta hola, iteko asmoa zeukian, baina esan zuen, behin hau inda pixkat gehiago zabaldu behar dut, eta gero hasi zian beste zonalde egiten, da, bueno, azkenen, igual amarz. Sorte zordun ez, kiston mundu politia. Igual 10 aldiz handiago egin zuen, baina uste baina askoz gehiago tardatu zuen, nola, eta uste doa kriston apustu egin zuela, urtek hor lanen, gero etxekin nola funtzionatuko zuen. Bai, jendea gustatuko zitzaion ez, bai. Zorionez kriston arrakasta izan du, eta bigarren egiten nahi dira. Eta bigarrenekin berdina, pentsatzen zuen itea, zati bat, eta nunbait hori izan dugu atzeatzeko arrazoi bezala edo, aitzaki bezala, bai, ez dakigu. Baina pentsau zuen, hasieran pentsatzen zuena baino asko zaundigo egiten nahi omendia, bai. Eta, bueno, atzeatu zuen ez jokoa bukatu gabe zeolako, baizik eta erabaki zuelako haunditzea. Eta, bueno, berurren urten ateatzen, esperantza horrekin jatzea. Haizu, eta ez dugu komentau baino, eta ze? Eta tranbiako tuneletan barrena eamatez izun kakalardoa, ze? Puto amo kakalardoa. Kristona. Earra, lehenengo aldiz topatzezunen, satezu, oin bai erki. Bai, Gusta batetik bestea. Bai, nola lotuta duen jokua, nola lotuta duen zonalde diferentek eta deskubritzen jutea, eta loturak desberdinak deskubritzen jutea, eta tranbia dago, bidek daude. Bai, eta labur bidek desblokatzea dituzunen, eta esatezu, kontxo, hemen nago. Zuk esatezu, kakalardok ere bat zaituna, baina hori ez da tranbia. Tranbia gero aurkitzezun beste garraio bide bada. Ez da gogatzezean, bagoi baten sartzezea. Bai, egia, hasieran da, kakalardoa lehenago. Hoi da. Tranbiak beste leku batzuk lotze ditu. Bai, arrazoizu. Hor bekalden da. Bai, arrazoizu. Ez dakit, nahi kakalardoa asko gustatu zaitu. Ondila ikusten da gaina, oso politia da, marraztuta. Nik oso rekordo politia dakat kakalardoa, zeia esan. Asko gustatu zaitu. Deskubritu nunen, kriston sorpresa. Atxeden gune bat bezala, kakalardoan ingurua eta hor deitezu hor baita. Bai.
bai, pake momentu bat. Bai. Ez dakit buka duten lehen esatea, baina bigarren jokun protagonista Hornet izangoa. Hori da, Bai, hori pasada da, a ber, ikusiko du. gogotxu, ez? Hornet manejatzeko. Oso. Bai. Bueno, bukatzeko, besik egin bat esan berazu, ez? Bueno, lehenengo galdetu behar nizun, gaiztola Egia da. zailena. Zaila da aukeratzea, aspaldi joko honun eta asko gogoratzitu zailak bezala. Egia da, zailak ziala, baina gozamena ematezun asko. Bai, Adibidez, Soulsetan bagaude boss batzuk kontrako estarretik sartze ezkizunak eta... azkenen gorroto dituzunak, Bai. Gorroto, Bai, Ikusi nahi ere, ez, Pakeik izango hau pasau arte, baina pixkat, eta Hollow Knighten zentzazioa pixkat lasaiagoa bezala zen. Ez lasaiagoa ze, exigitzei bosak exigitzei oso zehatza izan behar da, azkar baina, moitu behar da. Hollow Knightekin ez zaizu iruditzen, hain da politia dena, Hori da. gaiztok inkluso baita, xarmangarrik iruditzen Bai, zaizkizula, xarmangarri ezin dira. dira gorrotatu. Oso politia dira. Bai, hori bai, eta gero aparte, behin kontra gaixoxo. borrokak xarmangarri dira, ze. Bai. Koreografia oso politia itezu behekin, Bai, eta bi dimentsiotan izateko bere rolloa emateio, ez? bai, Adibidez, beste joku batzutan, adibidez Super Mario jokutan edo bossak bidimentsiotan ez duk grazia hondik. Nik nindun ez autu hain boss honak bidimentsiotan jokaten un arte. Koreografia bezala itezu behekin, da oso... oso zehazki Bai. ikasi behar dituzu gainea bere gaizton mugimenduk, Denbora eskaini bertzaio, baina ez da zailara ikastea, ez? baina zehatza izan behar duzu Bai, askotan, zehatza izan bestela akabo, despiste baten Baina, akabo zehaz. bakizut, bosan manejatzen zoaz, pasatzezuneako oso kontrolatu daukezu. Bai, dena oso automatikoki agertzen zaizu, badakizu noizin behar duen zer. Bai. Nik kosta zitzaidan, laugarren Marisorgina. Laugarren Mantisa. Gaina utzi nun, ni Switchen jolastu nintzen, Nintendo Switchen, portatilen, nik uste horrek ez zerikusia. Ez da itzakia. Horrek zerikusia izan duzun, joikon kaskar horiekin, portatilen, ume botoi horiekin. Bai, nik Play Labo jokatu nun. Eta ja, hiru Marisorginak aurretik daudenak izugarri kosta zitzaidan, izugarri. Eta ja laugarrenan sanun, bueno, ja ezin dut. Eta utzi nun, denbora luze baten utzi nun, eta aurreago sanun, juegazo da, ezin dut pasagabe utzi. Eta askoz aurrerago berriz hartu nun, indar berrituta, pasa nun, eta orduan bai, jokua bukatu nun, baino ia ez nun bukatu. Egia da, nik jende gehiago zautze duzi izan duna, Ze zailtasunak bai bosetan, bai plataforma aldetik bai, eta... Bai, gero dokakin jolastu nun ja, Osa, ja, bukatu nun Ez bai telebistan. oso hartzen momentu baten denbora aukezula eskaintzeko eta gogoa, pelota ite zaizu, Bai. Eta zonalde maitatuena, hor lehen izketan hendu geha, eta... Nik ez dut esan, nire boss zailena. Barkatu. Ez zaila da esatea, nik aukeratu ditut... Nola zian? Jo, ahaztu nintzen izena. Zaindari jagoleak. Zein esan jot lehen apuntatzeko izena? Zaindari jagoleak. Bai. 6 bat eola zian, eta oso zehatza izan behar zen. Oso zehatza izan behar zela. Eta hori bezala beste asko, Baina, bueno, bat gogorara zeatik hori. Luze. Hori da, luze itezan. Ni luzeak dian bosetan, urduri jartzen naiz, erresagoa da, denbora gehiago dakazu akatzen bat iteko, eta... Bai, denbora asko nenberezu oso konzentratuta eta... Bai, neketsua. Bai. Bai, bat esateatikola. Bai. Ez, eske ilusio itezian, pixkat irratsaioa baino lehen komentatzen ondu gaula, zesan, gauzatxoak, eta justo zonalde maitatuenan kointziditu indeula. Bai, eske honena. Bai. Balkoen iria. Bai. Ze politia. Bai, oso. Hori esan errepasatzen nahitu naizenen hemen Ibai Eusen webgunen arrotu inda, izenakin. Pia, gustatu zaizkio. Osa, danak, eske zonalde guzti dira errak eta batzuk flipantek zian, Osa, Malkoen iria da lehenengo lilura fuertea, hola. Bai, eske bisualki koloreak eta zonalde horrek dakan melodia eta... Bai, melodia... Kristona da. Kristona da. Beste zonalde badago baita nire ustez kriston melodia politia dukena. Goitik bera eroitzen nahi diaba gorpu batzuk eta... Bai? Baina ez dut esango izena, aztu dut aukete. Ez dakit seguro zein da nahi ikusitu izena, baina... Bai, eske komentau behar dugu aspaldi jolastu genduna, Hollow Knight. Bai, aspaldi, bai. Eta... Bai, azteko aukeratu dugu, bueno,
oso konsensu joku badalako, ez? Bai. Uste danai gustatzen zaiela. Bai, gaina, saioa egiteko asmotan, iaia berriz jarria jolasten. Tentatuta. Bai. Bai. Aipatu duzun alde guztokona, Malkoen hiria. Bai. Eta bukatzeko... Bexike bat botako dugu. Bai? Ze bexikei izan duzu? Beda, beida ondu naiz, ze bexikai zeuden hola fundamentozkok. Eta gehien gustatu zaitena izan du da, Jainkoen bilatzaileak izena duen geroratea zen delezen, zonalde iskutu badago, bai? Orduan, ez dut esango nundon, spoiler zero. Orduan, bertan, zote ahaltxua, desafiatu halkoa. Eta orduan, desafiu hau onartuz gero, betiko tirabira misioa jartzea martxan, bai? Eta lortzen baldin bazu misio hau garaitzea, gero jokuan hasierako menuan, zote altxua agertzen da abesten, eta baita bere itzalan edo bere irudia ikusten duzu menuen letren atzean. Entzun dezagun pixka bat? Zote altxu eta arroputza. Bai, jatorra. Entzungo dugu eta agurra gure ikusen zule izan. Oida, gaurko saioa amaitu dugu. Laster arte. Oida, eskerrik asko horreoteatikan, laizteri izango beha beste jokun batekin. Oida. Eta ondo izan lagunok? Oida, ondo segi. Adio. Sembarang,